Hitzarekin astea pentsau degua, sukaldera sartu bezain laster, hasi da janari guda, nor garbituko ote du gero, egin deguna astura, aserako sukalde garria, hankaz gora geratu da, hankaz gora geratu da. Ikastolatik kanpo musika eta kirola, gu bakigu honena kiroletan daula. Ejemplonak dira pilota futbola, eta hauetan bertan igotzen da bola. Musika hitz egiten orain hasiko gara, instrumentu jotzeko musika eskolara. Ez baduzu atsegin aspertuko zara, ta egun amaitzean oazko lota. Asteburua heltzear dugu, eta planik ez buruan, horretarako eguraldia, izan beharko kontuan, mendirako edo ondartzarako, eguzkia naizeruan, eskiatzera joan ez gero, hobe dago ezkutuan, hobe dago ezkutuan. Meteo sarten pendiente gaude, ea zer esaten duen, zortzi terditan telebistari, begira jarri gaitezen, telebista fruta honek ez don notizionik ematen, ea zorte pixka bat dugun da, ez garen asko aspertzen, ez garen asko aspertzen. Asteburu honetan presara goaz gu, ta gure lagunekin igerin behar dugu. Trailarara, igerin behar dugu, trailarara, igerin behar dugu. Hori denen ondoren buelta etxera, eta geruekin ametxe egitera. Trailarara, ametxe egitera, trailarara, ametxe egitera. Donostiako martzara hurrengo egunean, kaserako egute itotzeko nean. Trailarara, itotzeko nean, trailarara, itotzeko nean. Ondo jarri ondoren gure baratera, zeratu hartuko dugu da batera. Trailarara, dugun da batera, trailarara, dugun da batera. Goizean, txirrinda karrera, Gomez eta Paredes, dabiltza batera. Larunbat goizetan, ariztin futbola, Beñatok ipinita, borre gola. Arratsalde da berriz, bebera goaz, eta ipintzen gara, goraino Madalenaz. Iganden izatea, Liga BBVA, jokalari guztiak, zein baino zein hobea. Eskola bukatuta gero, Lazkaoko festa datoz, parrillan oren karrozarekin, janar eskolekin gatoz, maite lagundu digu egiten, xerra patata eta arroz, bukatzeko eskerrak eman, maiteri musuz saltoz, maiteri musuz saltoz. Bukatutzen. Zuzkaldaria elegantea, ba omen daude Euskadin, zubi janartzak berazatekin, Michelini